taldea. Kaixo, nortzuk zarete? Batu Barbakiu eta Jon. Ondi zatozte? Estatu Batuera. Oso ondo hazen hauzuenean. Bazen behin lagun talde bat parkuran ari zena. Antzunetzat egun gogorra izan zen eta horrengo egunean ez zuen eskolara joan. Karmele Andereñoa zuzendaritzara mesedez. Oso txarra zara parkurrean. Ez duzu zertarako balio. Azokan norbaitik horretzen badiozu ikusiko duzu. Eskola zuretu zinferno bilakatuko da. Azura! Egunak pasata entrenatzen hasi zen.
Bulinaren gaia aproposa iruditu zait, eta parkoren gaia ausarta. Beraz nire botua baiezkoa da. Oso ondo diozue eta nire ustez botua baiezkoa da. Oso desbitza iruditzen, sola dineko pertsona batzuk bulindari aukeratzea oso aproposa. Orduan nire bota baiezkoa. Oso polita izan da, baina hainbat momentu bat gaizki pasatu dut. Orduan nire botua ezezkoa da. Ikusi duzu ere ez, berdinketa baten aurrengo ere. Beraz, epaimahaia bildu eta erabaki bat hartu beharko dute. Oso zaila izan zaigu erabaki bat hartzea, baina erabaki horrengoa da. Aurtengo urgain talenteko final nagusiko irabazlea, edo beto zama irabazlea, Parkour Barbeque eta Bronze Priceko taldeak izatea.